Postari atsegina lanik gabe gelditu zen. Jendeak ez zuen jadanik gutunik idazten. Eguna sakelako telefonoz hitz egiten ematen zuten, edo emailak ekarri bidaltzen, eta postari kopurua murriztu zen. Bazirudien inork ez zuela bere esperientziaren beharrik, eta kopetilun eta ipurterre bilakatu zen. Hain ondo zaindu zituen amonak mundutik joanak ziren, zaratarik atera gabe, atentziorik eman barik, eta gazteak sare sozialen bidez komunikatzen ziren, edo sakelekoak atz eta belarrietan itsatsita. Ez bai, Tomas animatzen saiatzen zen, baina eskaintzen zizkion alegin eta ideia guztiek porrot egiten zuten. Gizona jota zegoen, humilatuta. Pixka bat zakarra bihurtu zen, eta ordu gehiago igaratzen zituen tabernetan etxean baino. Eta ez bai, oso zorigaiztoko sentitzen hasi zen.